Hiru urte nituanean, oraindik galtza motxetan, bere atzetik ibiltzen nintzen herriko kale hotzetan, prinsesa hura behar bezala kortejatzeko lotxetan, bere etxera lagundu nahilik eskolatik arrautzetan. Ez, esaten zuen, oraindik ez, gaztetxo naiz. Ez, inolaz ez, etxera joan behar dut garaiz. Hemezortzira ailegatuta romantizismoz beterik, etzan posible eromenura bazter batera guzterik, aingeruarek ez zidan sortzen sufrimentua besterik, sekulan ere ez nuen lortu bi besoetan hartzerik. Ez, esaten zidan maite mintzeko gaztea naiz. Ez, inolaz ez, lotxa ematen dit ta ez dut nahi. Lotxaren lotxez basata gero, dozen erdi bat eskutik, pentsatu zuen komeni zela sartzea bide estutik, eta nik nola oraindik ere jarraitzen nuen gertutik, ez kondutzia eskatorion, ez bazitzaion inportik. Ez, erantzun zidan, aspertzen nauzu, zoaz apaiez. Ez, inolaz ez, beste batekin ezkontzen naiz. Festa batean ikusi nuen handik 8 bat urtera, da hotz-hotzean ausartu nintzen sagarrel duen hartzera, irrifar doble makur batekin izkutatu zen atzera, etzen ausartzen bere zezena adarrez adornatzera. Ez da posible horrelakorik ez nuke nahi. Inolaz ez, ni etxeko andre jator bat naiz. Mutil zartuta bizi nintzela laugarren pisu batian, behin uste gabe topatu nuen gure etxeko atian, bere honenak gastatutako alarguna zen artian, eta honela erantzun zidan oraingoz bilon kantian. Ez, orain ja ez, naiz eta zutaz pentsatu maiz. Ez, inolaz ez, oheratzeko zahartu naiz. Ez, noilen ja ez, naiz eta zutaz pentsatu maiz.